Espiritu Santo izenean. Amen. Abestuko dugu Agur Maria. Agur Maria, grazia zentzea, haumara zurekin, bedenkatua zerazu, andre guztien artean, eta bedenkatua da, zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, angoikoaren ama, erregutu ezazu pekatariongatik, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Jesus. Bueno, Beteluko, zenide maiteok, siniz bereko anai arreba bezala elkartu gara, gure lurraldeok bedenkatzeko asmoz. Lurrez eginak eta lurrektik biziak gara. Baina jainkoren arnaz espiritu zornituak, bere seme alabatzat hartuak. Bere behinkapenak isur dizala gugan, eta gure eskuz landu eta zaindu behar ditugun lurralde hauetan. Gure luramagatik Eskertzen zaitugu, zeru itxasoagatik eskertzen zaitugu, izti aberekin eskertzen zaitugu, lore landarekin eskertzen zaitugu, lore landarekin, eskertzen zaitugu. bete barazak fruituz Eskatzen dizugu, zelaiak belar lorez eskatzen dizugu, izadia ederrez eskatzen dizugu, zeu zerbitu zaitzagun eskatzen dizugu, zeu zerbitu zaitzagun eskatzen dizugun. Bioz haundi eta eskuzabal zaitugun aita jainko maitagarria. Dena guretzat eman diguzu, ta geu zuretzat egin, bedenka ezazu arren. Gure eskuetan utzi diguzun lurau, gure zerdiz, ta zure euriz, ta beroz lagunduta, eman dezaigula fruitu gozu ugaria, lurraren magaletik zeu aitazatz ezagutu eta bedenka zaizagula etengabe. Jesukristoren bitartez. Amen. Bueno, eta orain ja, sartuko dugu Ama Birjina, eta hasiko gara gure meza abestuen. Aintza, halleluja, aintza, aintza, halleluja, Abestu jaunari, norbait lardieko zure beharrez, bada, emario zure aintza, aintza, halleluja, aintza, aintza, halleluja. Artean zaude
gaude, bereinkatuazu. Bueno, lehenbiziko kristauen bezala gaude, katakun betan, hemen ilunpean, egin dezagun otoiz. Jainko alguztiduna, hien artetik piztu den gure jauna goresteko. Gogotxo ospatzen ditugu gun pozgarri hauek. Egizu oroigarri horietan aitortzen duguna, beti ezala gula geure egintzetan Jesucristoren bitartez. Amén. Las lecturas de hoy nos hablan del Espíritu Santo. Eseri gaitezen. Apostoluren eginetatik. Egun haietan, Felipe Samariako herrira jaitsi zen, eta Kristoren berri eman zien. Guztiek arretaz eta gogo batez hartzen zuten, Felipek esaten zuena. Entzuten bai zituzten eta beren begiz ikusten, harek egiten zituen miraiak. Etsaidun askoengatik espiritu loiak ateratzen ziren deadarka. Eta elbarri eta erren asko sendatzen zituen. Horregatik, poz handia izan zen herri hartan. Jerusalem zeuden apostoluek Samariako jangoikoaren hitza onartu zuela entzun zutenean, Pedro eta Joan bidali zituzten haiengana. Eta biok iritsi zirenean, haien alde otoiz egin zuten, Espiritu Santua hartzezaten. Oraindik ez baitzen haietako inoren gana jaitsia. Jesus jaunaren izenean bataiatuak bakarrik zeuden. Orduan eskuak ezartzen zizkieten eta Espiritu Santua hartzen zuten. Jaunak esana? Kanta jaunari lur guztia, egin alaitzu haren gaia. San Pedro apostoluaren epistolatik. Zenide maiteok, gora ezazue jauna Kristo zuen bihotzetan, eta prest egon beti zuen itxaropenearen arrazoi bidea emateko. Eskatzen dizueten guztiei, baina era honean eta begigurunez barrena garbi duzuela. Horrela, zuen kontra esaten dutena lotsagarri gertadakien, zuen kristau jokabide ona itxusten dutenei. Hobeda, jangoikoak ala nahi badu, ondo eginez nekeak izatea, gaizki eginez baino. Kristok ere heriotza jasan zuen pekatuengatik behin betiko. Zintzoak zintzo ez direnegatik. Gu jangoikoaren gana eramateko. Heriotza jasan zuen beren gorputzean, baina bizia hartu zuen berriro espirituengatik. Jaunak esana? Aleluya, aleluya, aleluya. Ya, tranquilo. Cuesta todo esto. Eskerrik asko. Ya. Venga, ni hartu hartu. Sí. Es que no está aquí. Hau. Jauna zurekin Eta zure espirituarekin. Jesucristo evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien berikaslei, maite banauzue, beteko dituzue nire aginduak, eta eskatuko diot nik aitari, eta emango dizue beste laguntzaile bat, beti zuekin egon dadin. Egiaren espiritua. Munduak ez dezake hartu, ez bai du, ez ikusten, ez ezagutzen.
Zuek bai, ezagutzen duzue, zuekin bizi bai da, eta zuen artean egongo da. Ez zaituzet umertzuz utziko, etorriko nazaizue. Laizter munduak ez nau ikusiko. Zuek bai, ikusiko nauzue eta biziko zerate, ni bizi baiz naiz. Egun hartan ezagutuko duzue, ni aitagan nagoela, eta zuen nigan eta ni zuengan. Nere aginduak hartu eta betetzen dituena, hori da ni maite nauena. Eta ni maite nauena, maiteko du nere aitak. Eta nik ere maiteko dut, eta agertuko nazaio. Jaunak esana, Gaur, hona etorri zarete oinez, bai? Kristau bizitza ere da ibilaldia bezala. Zein da garrantzitsuena ibilaldi bat egite? Pues lehendabiziko nora. Pues gure bizitzarekin gauza berbera. Nora joan nahi dugu gure bizitzarekin. Zer egin nahi dugu gure bizitzarekin? Batzuentzat, pues nora? Edo zein tokira, Deus. Guk zer egin behar dugu gure bizitza? Deus. Gozatu, dala tu cuerpo alegría Macarena. Bueno, ez gu nora joan nahi dugu. Gu nora joan nahi dugu. Zerura, etzongi, zerura. Hori da, gu nahi duguna, zoriontsu izan, dino, beti. Eta zerura joateko, ze bide hartuko dugu. Hona etortzeko, badugu bide on bat, eta dago beste bide bat, bai? Gu, jakiteko bidea, baditugu aginduak. Aginduak dira, orientabideak bezala, bai? Eta jakiteko, non dago, bidea, bai? Eta, nino, kotxez etortzen bagara, zer behar dugu ere. Gu badakigu, helmuga, badakigu bidea, nino, zer behar dugu. Gasolina, bai? Gasolina gabe, ezin dugu, ibili. Gasolina da, jangoikaren maitasuna. Behar bada, badakizkigu aitzongi aginduak, nino, indarra betetzeko ez dugula. Eta horregatik, behar dugu jangoikoaren maitasuna. A ber, adibidez, zenbat agindu daude? Zenbat agindu daude? Amar, aitzongi. Mino, agindurik nagusina da, amar. Amar es erderaz, maite, ¿vale? Algunos dicen que los cristianos hemos puesto mal la tilde. Gu bukatzen ditugu otoiz guztiak, amen. ¿Vale? Mino da, amen. Maite ezazu elkar. Agindurik nagusina da, maite ezazu elkar. Eta nola zitzen da? Maite ezazu elkar, nik maite ezazu bezala. Maitatzeko horrela behar dugu laguntza, Espiritu Santuen laguntza. Mira ze aiza da. Gure otoiz guztiak dira, aitaren, semearen eta Espiritu Santua. Aita, helmuga, betiko bizitza. Jesus, bidea eta bizia, Espiritu Santua, gasolina, maitasuna, maitatzeko, aginduak betetzeko. Bueno, pues, aste honetan, zehaztu behar dugu gure maitasuna. Behar bada, detaile txiki batzuk, maitasunezko detaileak gure artean. Jesus bezala pixko bat maitatzeko. Eta orain, zutik esaten dugu gure sinismena. Sinistatu zuen, jangoiko aita helmuga. Zerutun talurren egilea. Sinistatu. Sinistatu zuen, Jesu Kristo bidea, egia, bizia, gugatik hil eta piztu egin zena. Sinistatu zuen, Espiritu Santua, jangoikoaren maitasuna,
Eliza, betiko bizitza. Sinisten du. Eta orain, Maria bitarteko, Maria da, aitaren semea, Jesukristoren ama, Espiritu Santoren emaztea. Horregatik, eska ezaiogun bere bitarteko gure beharra. Lehendabizi Elizaren alde, benetan maite dezagula elkar. Eska dezaiogun jaunari, munduko pakearen alde, bai han, herrialde gerran daudenak, bino ere, gure familietan, gure bihotzetan. Eska dezaiogun jaunari, datorren astean, Beteluko 6 gazte, egingo dute sendotza. Eta gero, batzuk egingo dute jaunartzea. Bueno, eska ezagun Beteluko gazteriaren alde, Beteluko aurren alde. Eska dezaiogun jaunari, eta hainbeste jende gure arbasoak etorri ziren ona Mariaren laguntza eskatzeko. Eska ezagun gure difuenten alde, gaur bereziki Enrique Arregi, Maria Cruz Estanga, Jose Luis Beraza, Juanita Lopetegi eta Teodoro Otamendi. Bai. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hau dena, eskatzen dizugu, Mariaren laguntzaz, Jesukristoren bitartez. Amen. Zerulurren erregina, aleluia, aleluia. Puztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zure gandik sortu den, aleluia. Ioritik zutitu da, aleluia. Zerulurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Senideok egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona salbatzeko. Igo bitezu gana jauna, gure otoizak eta oparik eskaintzarik, zure errukiak garbiturik zure maitasuen sakramentuak hobeto ospadizagula. Jesukristoren bitartez, amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, okida bai eta zuzen bidezko da salbagarri, zu jaunari beti gorestea binopoza handia gozta bereziki Kristo gure Paskoa, hil eta eskaina izan den aldi hontan. Pekatua eta arioza zerezurik berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar tangero guztiek ere, horregatik dute beti zureintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena. Zeru eta lurra
goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, eta oralpena, Remeinkatua orain da beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, eta oralpena, Remeinkatua orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera, bai jauna, eta santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada, ogita ordek zure espiritu isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala. Ogi hartuta eskerrak emanez, zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza da eta zuen zat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue, eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuen zat eta askoren zat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, identitatik zu zegara jauna, zu berriz ekorri arte, hau degua berri gona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera goratuz, biziaren ogia eta kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol arte ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeur Eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu, eta bere bizi lezkorrean part izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean, izango goan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Enrique Arregi, Maria Cruz Estanga, Jose Luis Beraza, Juanita Lopetegi eta Teodoro Otamendi. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren gu guzio betiko bizia eritzezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Tobatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guzietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaita jagoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbazak agindura kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zenana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reiua, egin beti zure nahian, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, eundontako gira, barkatu gure zorrak,
guk ere gure zornei, markatzen diregu ezbeko. Ez gaitzazu ziten taldi ganero bezen, baina atera gaitzazu gaitzegi. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure herrukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure agezu erreza, zure akoste gaindarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, pekatua tariotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostolen artean agertu eta pake agurra egin zenien. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaio zure Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera. Gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaio zure pakea elkarri. Hangoikoaren bildotxa, zuken zendezu, munduko pekatua, errukin jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuken zendezu, munduko pekatua, errukin jauna. Hangoikoaren bildotza, zuken zendezu, munduko pekatua, behaikuzu akena. Hona hemen jangoikoaren bildotza, Jesus berpiztuta, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor lesean sartzeko, ez azu izbat. Ogi zerudi erorria zuzera gure onduzia. Ogi zerudi erorria zuzera gure onduzia. Hildo santua munduko gaitza entzeraren sakari roman nondago lurra zerua ategite lurra zerua ategite bizeruti erorria zuzera gure onduzia. Egin dezagun otoiz. Jainko alguztidun betierekoa. Betiko bizirako sortu gaituzu Kriston piztueran. Ugarizazu ugan pazko sakramentuaren fritxuak eta isuri gure biozera
janari salbagarri honen indarra, Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaizatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Datorren astean, larun batean, 7 tarditan sendotzak, 6 gazte. Zoazte jaunaren pakean. Guazen guztiko, Inakoen gana, eskentzen abihotzez, Lorentzen ergana. Eskentzen abihotzez, Lorentzen